Vale. Zuzenean aku. Holaxe. Zer nintzen hemen egiten. Zer ari nintzen hemen egiten. Nik uste dut ezertxo ere ez. Eta ezertxo ere egiten inoiz ez dabilena ekaitza da, zeren beti dabil zerbait egiten. Kaixo, bai. Pole position. Lehenengoa zera, zer moduz ekaitza. Ni hemen ratotxo batekin, eta gogoekin jolasteko pixat. Oso ondo, posten naiz. Zer dara biltzu, azken aldi hontan. Ke tramas, Moreno. Miniaturak egitera bueltatzen saiatzen. Zerbait irakurri non, bazen eukala gogoak, zuretzako gauzatxoak egiteko. Eta egia esan, posten nau, asko. Ze miniaturekin, zerbait famatua, tipo Warhammer, edo lako zerbait. Zer grabatu nahi dut eta estrematu, baina ez dakit ze kamera erabili. Hautatzeko aukera duzu. Hautatzeko aukera baduzu, aurrera. Ostra, hierbas. Unai... Sombra, luna, piedra, nube... Hauek ez ditut ezertarako nahi. Gezia... Well, suit you. Benetako kamera bat versus webkama, benetakoa oso astuna da. Bai, farra egiten du, baina... Lehenengo farra egiten duna, ni naiz. Eta ez duzu non jarri, astuna den hori. Ez daukazu non... Horra ezin du salta egin. Horra ere zulo bat. Horra beste zulo bat. Bale, badakit nora. Ez daukazu... Ui ama, que sustako. Tripode bat horrelako zerbait. Tripode naturala igual duzu. Tripoda daukat, baina molestatzen du eta gauza txikia jartzen mai gainean, okei. Nengoen ba. Txorakeri hauek. Hau hemen altzegoen. Alma de soldado desconocido, alma del cántaro. Ni edukiko nuke, webcam dezenteko bat.
Oroitzen dut ez magikak saiatu nintzenean magikak erakusten ez zen oso ondo ikusten egia esan. Nahiko kaskarra zen neria. Gaur egun badaude makrona dutenak, baina ez dakit nik. Nik ez dut kamera bat behar, ez dut kamera handi bat behar egia esan, ez dut hortarako ordainduko. Ez dut erabi. Ui, bala, ostras, ha muerto. Bota da, tu. Orduan, webcam normal batekin ni konten. Hemengo zerri horiek. Ez diot eman edo ezin zaio eman. Joder. Qué paquete, ¿no? A ver, vuelta ematen duen. Ez ba. Behar dudana azkenean egoera normal batetan nik ez dut mugituko. Uztea erakusten, ditudan ostratxo, ez nago akatu de Miracles. Eman diot justo blokeatzeko eta blokeatu dut, pero totalmente de milagro. Hemen zegoen kamejamea botatzen zidan gauza. Pues hori behar dudana da, sin más. Mugituko ez dudan tokian, argi pixka batekin zerbait ondo ikusiko dena. Eta hurbiltzen badiot magic karta bat, por ejemplo, hori. Ondo ikustea definitu eta hori. Mira, hor zegoen ere eriotxa. Hemen asuntoa da. Non dago mamua. Non dago monstroa. Bira, hori izango alda. Nik hori akatzen badut, tipo hori akatzen badut, haupan horbait. Hori zuen egin nahi.
Claro, es que hemen dago el Mamus. Eta nire detena da hor dagona akatu. Bueno. Ongi etorri norbait, eta ikusi nola hiltzen naizen berriro ere. Sí, hombre, estoy ematen. Edo fallatu dut. Aupa ilargi. Tulitxo. Hola bai. Zer moduz zabiltzatea. Ba, orentxo bertan hasi naiz, eta ikusi dut hemen alboan dagoela nire lagun Erio. Etxea iritsi berri. Ez dakit hona datorren, o... Holaxe. Eta hor... Zer, beste bat? Hemen... Hemen mamutxoa dago, eriotza, o lo que sea. Eta hor beste bat agertzen da. Amai ezinak ote dira. Nik nahi detena da, zure etxai laguna. Horror, bira, non dagoen. Oh, txo. Ez dakit ba. Eta ikusi nahuen, o ez nahuen ikusi, o piratu indan. Toki berean jarriko den, berriz. Eskerrak. Pirate... pirau. King of Pirates.
Zagit denak hil diren, baten batzuk hilko ziren, behintzat. Hor beste bat badago. Horrek esan edo beste mamuto bat egongo dela hemendik bueltaka. Mira. Horregongo da besteren bat. Ez nekin hortik akatu zenezakenik. Horrelako xa naiz ni. Baina beste bat badago. Hori zer da. Begi ona. Baina... Las risas. Nitas barres. Susto eman dit, Besteren bat, hemendik egon barko du. Ez? Hor... Zuten dira? Arimatxoak, bueltaka. Hori zer da? Arpegitxo hauek, gaizki. Zagit, non dagoen? Hemen, eriotxa. Erortzen naiz. Hor badago zerbait, baina Euskalon horagoa zen. Eta hemen di jaizten ba naiz, aurkituko naiz muturrez, holako besteren batekin. Hemen pausoak. Entzuten dira, oza entzuten dago. Honi naiz. Ni al naiz pausoak ematen dituena. Txo. Jijiji, jajaja. Total, txorakeria hauek. Eta hau izango da... Kanpokaldea berriro. Eskerrik asko. Hortik ematen du bota naitekeela. Ni hemendik jetxi naiteke hilgabe. In real life, TM. Bueno, ojo, Onde, bueno, es iguales. Hemendik? Maybe. Bai, zuhurtziaz jokatu naiteke, baina... Bira. Hor beste...
Espero dezagun, Kamehameha ez edukitzea. Badu ba, bazeukan Kamehameha. Ui, eta hemen alondoan, gure laguna. Zurtzia zertarako. Haupa estaino, ez zaitut ikusi eta, kaixo. En fin. Barre egiten du baina. Hemen okerrena da hauek asko kentzen didatela. Ezin dut nahi dudan bezala joan. Ezin dut azkar. Barre egin hila horretik azkeneko barrea ziurtatzeko, beti da horrelako xea bai. Eske ez daukat... Daukat gezirik. Ez daukat... hau zer da? Zer da hau? Olako batean sartu nintzen azkenan engainatu ninduten. Oh, hello again. Hey! Hey, don't turn a cold shoulder. I didn't mean to do you wrong. Really? Come on now. We've got better things to fret about. That pit there is filled with treasure. But, I can't get to it myself. Se va. Go on, have a look. It's more riches than I've ever dreamed of. Olako tokian sartu nintzen azkenean, horrelako koloretxoekin, me engañaron. What's keeping you? Zu Have a look at that sudur treasure handi. down in the pit. In the pit. Then we'll... Seguro que me matan in the pit. Zer gertatu da? Ez nuen bultzatuko nau, ezta? Don't hold it against me, eh? Take your time starving to death. Then I'll sell every last trinket off your corpse. Eta nola ez bazera jetxiko. Guztiz. Ei! Un pavo. Kaixo. Heavens! Did you fall for that little devil's trap? Bai, noski. Well, I did the same. He fooled me, and now I am stuck here. The reverberations seem to suggest that we are connected to the outside. Noski, lasai motel. But dark, fearsome souls stand between us and freedom. But have no fear. God will cleanse us of evil. Pray with me. Umbasa. Umbasa. Bueno, lasai. Uy, ama. Bueno, eta gorriz dagon horrek zer esan nahi dit? Hello.
Ostra, katanekin, Boom! Umbasa! Pim, pan, pum. Zemuz, ondo, bikain. Zer emango didazu? Trozo piedra ojos efímeros, txorakeriak. A ber, honek ze esango dit orain, eskapo egin nahi duzu? Oh, it's you. Bai, ni naiz. Did you cleanse the world of another dark soul Bai, today? noski. God has chosen you, and for that we are thankful. Umbasa. Bueno, etorri nerekin motel. Eta hori nola hartzen da? Hortagon hori? Nola hartzen dut hori? Bueno. Basatoz edo ez? Un basis. God has chosen you. Oso no. Bueno. Agertuko da besteren bat hemendik. Albotik edo ondotik edo nonbaitetik. Ze payaso? You. Sir. Hey, look, I'm really sorry. I didn't mean what I said. Ez dakit zer egin. I mean, a man's got to make a living, right? Here, look. I can make up for it. There aren't many humans like us. We need to stick together. I know. Here, take this as a token of my friendship. Seguro delas sekulako You've seen one txorrada. of these before, surely. Resistencia a los cortes, badaukat horrelako bat. Come on, no need to drag each other down. Bueno. Txorakeriak. Geziak erosiko ditut. Irtete malioa naiz, hemendik. Ze gezi gabe gelditu naiz. 7.000ekin geziren bat erosiko dut, ez? Zagitzen badiren. Egia esan. Honek geziak saltzen zituen. Hola, ez dut irten behar. Igual garesti saltzen ditu, bueno, ez du, jola. Fletxa. 326. Hola, inbeste ez ditut behar. Merkeagoak dira hauek. Eunda 51, igual bai. All done. Good day. Hau buruzoi of light da. Vale. Eskertzen zaio. Burusel guztiak dira buruzoi of light, ez? Era batera edo bestera. Sí, hombre.
Ahora junda, pikutara. Tude pikut. Gaingabetuak dira. Bueno, Terminator hauek. Mesedez. Mugitu beste modu batera. Eskerrik asko. Besoan eman diot? Ia gatzen haute. Bueno, hortik bai, ez naizela irteten. Ai, amatxo maiti. Oso txarra bai borrokatzeko. Oso txarra. Gainera esku batekin sartu naiz, nahastu naiz, todo mal. Todo mal. Chin, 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 chin. Chin, chiriquitiqui, chin. Terminas muertor. Oso gaizki nabil, oso gaizki nabil. Ez da toki polita hau. Ya, macho maitia. Sí, hombre. Zer pasa da, besotik? Eskerrak horrek nahi du nik jokuan aurrera egitea. Eta bota egiten den. Hoi, beira. Recuperaciones almadas. Las ensaimadas. Eman diot, fijo. Ematen ari natzaizu, eskerrik asko. Venga, etorri, etorri. Hilda, ¿eh? Sí, hombre. Esta es la hil.
Aupa Donald Mauler eta txat guztia. Aupa lasto txapel. Termo duz. Ara. Bueno, gero arte. Den ondo, ez nago oso iztun, azkeneko aldi hontan, egia esan, ez dakit zer esan, ratotxo bat neukan jolasteko, eta saiatzen naiz ratotxo hori probesten, besterik gabe. Horrelako egunetan, o me lance el Kamehame, por casi. Ba hori, entrenatzera juten nintzen horrelako egunetan, eta, bueno, aurreko astean gaxorik egon nintzen, eta oraindik gorputza ez daukatola oso katoliko, apostoliko, orduan esan dut, bueno, deskantxo pixkat gehiago, eta probesteko baita ere, oporra hauetako erosketatxoak egiteko. A ver, non zaude. Hijos putas. Ez mugitu, hombre. Barkatu. Eta gaurko egunerako, ba esan dut, bueno. No training, son playing. Ei. Hilda? Ui. Triki. Orain hemen emakume mamutxoak agertuko dira. Non daude? Ez ditut... Agertu? Ui, bala, ostra, segulako susto atxo. Las emakumes estas. Bueno. Eta... jaiotzen zaizkidan mamuak. Phantom menazen. Bueno. Hortxe zegoen, ez? Hor, albo hortan, hori da akatu dudana, eta orduan albo hortan, egon beharko luke, bestea. Ostra, bugardo. Ez alte egon hor. Igual ez du kargatu. Baina ez badu kargatu. Agian ez da kargatu. Ez badu kargatu, zergatik daude hor mamutxo hauek. Los mamus estos. I nora hoa. Ez da kargatu. Baziletan, a ver.
Zer dago? Nik bota dudana, ez? Estamos. Ez da kargatu eta beste gezur batzuk. Me cago en sos. Aurrera jarraitu ditzetzuli agian kargatzen da. Let's go. Orain, las risas. Ven. Jijijiji. Ris. Yo. Eta sasi kume hauek zer? Desasikums? Nola agertarazten ditut zerri hauek? Gutxigo. Berria. A ver. Kargatuz daitez. Bat, bi, eta hiru. Koldarrak defendatzeko gaiez eta zuri eraso zantarrak, bai? Olako xea dira, bai? A ver. Li, agertuko naiz, li. Ez naiz agertuko. Li, banoa atzera. Li. The Coldars. Ti. Ea, agertzen den. Ea, hori zen. Bira nontzegon. Ha! Ondo ikusia. Espektroa. Ondo pentsatua norbait. Ez zegoen kargatuta, Zerriak. Hau ere ez nekien hemendik akatu zitekenik. Bueno. Eraztunen jauna irakurri dugu eta badakigu espektroak ezkutatzen direla itzaletan. Zer beste bat? Bale, bere arma zen. Espektrakular. Lehenengo aroko ezpata behar dituzu orduan garaitzeko edo ez denekin akaso. Bueno. Hau, ezpata hau lehenengo arokoa baino zarragoa da. Hau da, espada bastarde. Oso berandu dijoa beti. Ui ama, ez nion horri eman nahi. Edo bai. Soldado celebrado.
Ui, ama. Horiek onak dira, txarra dira. Aintzirako bitxo hauek baita ere. En fin. Materia pegajosa blanca, ez zait dituzera, hemen egiten, Hemengo gauzatxo hauek, gaiztoak, onak... ez nire hori nahi. Vale, mugitu nahiteke. Hemen dena txarra izaten da. Bai, gauza honik ez hemen. Materia pegajosa blanca. Bueno. A ber, inor ez dugu kritikatuko. Zuen gurasoek ere badakite, ikutzen garela. Ikutzen garela, geure burua ikutzen dugula esan nahi dut. Barkatu? Ze izan da hori? Gauza horiek? Eztanda egiten dute? Apuntatu ezin ditudan gauzatxo horiek eztanda egiten dute? En fin... Justo erdiak entzen diet. Saturazioa hemen dago topera. Hemendik ezin naiteke atera. Bat... Bi... Bat... Bi... Jamón sanguijuelo. Bloom máximoa guztiz, Maxi Bloom. Choro, choro. Zai da. Txoro gastatu ditut egun... Nola esaten da, egun gezi. Anillo de Ronin sin empuñadura. Hemendik ezin dut atera. Where are you? Nire irteteko aukerak non daude? Nire irteteko aukerak non daude? Saturazioz saturatutako leku hontan. Kobazulotik bueltaka, kobazulotik bueltaka. Nola irten naiteke bare tokiontatik, hemendik igual.
Hor zer ikusi dut? Itxusikeriak. Non nahi. Bueno. Zer da itxusikeri hori? Zer gertatzen ari da hemen? Zer da hau? Zergatik ez dut hau atsegin? Zergatik ez dut hau atsegin? Eta zergatik ez naiz hemen egon? Hemen beste zer dako? Piedra de ojos efímeros, ez dakit zertarako diren gauza horiek. Hemen beste gauzatxo horiek. Nos pegan. Oso. Daga. Alma de soldado legendario. Bueno, beste toki itxusi batean nago. Uf, muy abuardillado esto, Zakit erditik edo albotik joan. Hor zer dago? Hor zer mugitzen da, ez? Eta hemen? Ai ama. Ai ama, cinematika. Dalsim. Uy, ama. Qué guapo esto. Nere tamainakoa da, handiagoa da. Well. Txikia ez da. Hello Kitty. Itxua alda. Are you itxus? Uya, macho, my tía, hello. Hasta luego, Lucas. Jesusen ama bedinkatua.
Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Loco. Agur. Erdia kendu diogu. Agur. Asko faiatzen ari naiz, ez? Zortearen zenbakia, baina zorte ona, ala zorte txarra. Aio. Buelta alde batera eta gero bestera. El héroe está viejo, liriquitri. Ui, ama. ¡Ah! Toke bat ezakatu nau da. Zekentzen du geroz eta gehiago. Lastima. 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 Bizitza osoa neukan, ez? Bizitza osoa... Errazioen arko erabiliz, bai, baina... Azkenean... Neureak ekin du. Give me money, give me money. Oh, Gainera gauza asko dauzkat. All done. Agian ez guztiz osoa. Nik uste dut osoa neukala, nik uste dut ez nahuela ikutu. Agian bizitza osoa kentzen du. Tazio ditu no telefonoz bilera batea, diju kotxean eta goraintzi bidaltzen dizkizu edenei. Eskerrik asko, Tazio. Eskerrik asko. Dena den, horrekin harrapatu nauen beste momentuan, ez nahu akatu, ez, desente gelitu zait, esango nuke. Bizitza desente gelitzen zitzean. Hello. Takipa, ez takipa. Unai.
daga, sin empuñadura. Decía Polaines. Resistencia a los cortes, vida dauzkat, batekin nahikoa. Zerbait garrantzitsua galdu dut. Boss baten aurka borrokatzen ari nintzen, eta akatu nau. Akatu nau. Osoa orain bezala, ja. Bai, bueno. Elkar ulertu dugu. Eman dizu denbora pixkat borroka harrapatzeko. Bizitza erdia. Hau osoa bada bai osoa zen neukan, bale. Bai, hori esan nahi nuen, hau da, bueno, neukan, ez? Arima forman daukadan bizitza osoa. Bizitza erdia kendu diot, baina, bueno, tira. Triki, mon amour. Orain okerrena da berriro buelta oso eman behar dudala, eta bazen neukan ia, ja. Ia, o. Baina laia. Zer? Kakatiaren egiten zebilen alde batetik bestera karrika arkua korrika nire estrategiaren berdina. Bai. Hemen txorakeriekin ez gara aritzen. Hemengo tipo hau bezala. Antza denez. Plus. Hello Kitty. Zer moduz. Plus, zakilean. 70ko mina. Nicki Minaj. Agur. Ui. Osos. Benetan. Ausartekin larri handiagoak dituzte, bai, guztiz. Hola, amigo.
Hau sarta, eta hau... Zarta! Haure bai, bazpa. Ondo, bikain. Ez da ezer. Hemen gauza da... Aro, ni horruntza botatzen baldin banaiz... Eske, klaro. Hemen korrika ibiltzea ere zakurraren putza. Eta beste aukera bat lortzeko lan egin behar. Nondik agertuko da? Nondik. Chin, chin, chin. Bueno. Berriro ere, estrategia. Tipoa kargatu alda. Are you charged? Charged? Loaded? Ez dago loaded. A ber, hemengo senyora. Non zaude. Jajaja. Hauetaz paso egingo dut. Entzun ditut, baina paso egin dezagun, ze... Hola, erasota asko kentzen didate. Eta gero, kontuz, ibili daigun. Bat, bi, hiru. Sartu pixkat, irten pixkat, nos pegan. Bazpadako hau hartu. Eta orain, gure 8 gogokoenaren afera Sniper Wolf. Jijiji jajaja, ez dute zer jakin nahi zuetaz, emakumeak. Osa ez emakumeak orokorrean, baizik eta izkutuan delatari dauden emakumeak. Oen esango diatek, bira. Hello! Bakizu hemendik zer dirudien? Star Warseko... Nona dire? Gauzak jasotzen dituzten horiek. Nahi soroitzen nola izan dauden? Star Warseko txikitxo horiek. Jijiji jajaja, agur. Bai. Desertukoak, desiertamente, se parecen ciertamente. Mira, men. Piedra, sombra, luna, sombra aquí, sombra allá. Maquilla tú, maquilla tú. Bazulora, sartuko gara. La. A tomar por culo.
Haue dire... Zuzko... Zuzko zerak bezala, estanda egiten dutela. Men sartze egonen naiz oroitzen. Zuzenean zerri hau, ez? Almas recuperadas. Mira, hor dago. El pavo. A ver, zer du da. Me. Dalsim. Pixka gehiago Persiako printzea, ez? No somos ciegos, cuando vemos humo es que hay fuego. Hasta luego, Lucas. Abre la manguera. Gero arte Lucas. Zura bestiari jarraituz. Ai, ondo. Nira bestia zen, uste du Rapsus Clayena. Ui, ama. Ez. Baiaboi? ¿Dónde va, señor? Ronaldinho. Ostra. Bai, igual, bai, kentzen dula geroz eta gehiago, Ai, ama, txomaiti, zein behar dut, itxoin, amaierar arte? Itxoin akatzen nagoen momentura arte? Osea, jotzen nagoen momentura arte? Ei!
Gauza bat, esan nahi dizut. Proteja su lavadora con carbón. Bueno. Ui. Berriro ere, Terminator hauek akatzera. Zenbat? Gezi nituen. Zenbat gezi nituen. Regedegedegede. Inoiz ez dira, nahikoa gezi. Beraz, gutxi batzuk gehiago erosiko ditut, ezpada, ze tiro bakoitzeko 2 faiatzen ditut. Oh, hello. Oh! This is where the ancient barbarians to seek winds and all Bai, that bai, bai, stuff. bai. Barkatu, nahastu naiz. Comprar. Ez hori ez dut nahi. Hau. 200, bueno. Egun bai. Eta beste egun, bueno, en fin. Askotxo, Venga, ba. Erori naiz. Ti-ti-ti-ti-ti. Dira, Osos. Bueltan ere kendu behartzidan ba, mina horrek. Zakilean. Nola gustatzen zaion horri bera erortzea. Ene bada, zer emango ditonek, restos de alma, imposible cargar, ya es mucho peso, ¿para qué quiero eso? Right in the boner, guztiz. Zein da, zakil gustagarriena? Boner kebab. Bueno. Ale, agur. Mendi gutxira geldituko naiz. Zerari gabe. Eskerrak ez nauen ikusten.
Heriotxa. Bueno. Hemengo senyora horietako bat. Nola dakit non agertzen diren? Gure Star Warseko laguna aterako dugu, lehenengo. Bat, bi, bazpa pixkat aurrera, eta pixkat atzera. Eta kargatu dun. Eta kargatu badu. Sniper. Sniper, egingo dugu sniper. Ai, pauso nazkagarri horiek, berriro ere. Hemen ere entzuten dira toki guztietan. Ui, ama. Dira, atera begira. Babestu garbigailua, buru soil. Bueno. Pixkat aspergarria izango da, hau ikustea. Beti ere, gauza berdinak egiten. Sombra aquí, sombra allá. Bai, ama. Boom. Listo, ez? Hemen zegoen morroia. De morroi. Bat daukat zerbait ola interesgarrile. Defentsa ematen didan zerbait edo. Busca ayuda en otro mundo, no gracias. Beno. Ba, berriro, ikusiko dugu, a ber, tipo hau, tal sim. Hori pentsatuta ematen du gehiago League of Legendseko lesin. Bekatu. Nola jaitzen den, eroiak bezala. Eroiztarrak bezala. Demon Souls 0.
Bueno. Benetan? Benetan katua berbetan pixitera nijua. Eta azken saiakera, egingo dugu. Segundotxo bat. Pixitera noa. Bai. Beno, ba... Shop. Irureunda, irurogei... Gezi. Xbox 360, gezi. Zail dago, zerria? Babestu garbigailua, buru soil... Bueno. En fin... Berriro ere... Gogoko ditugun... Gogoko ditugun... Aferak...
Igual jartzen badut mozketen kontrako eraztuna izango da odolarentzat, ez? Edo ez. Ai. Señor. Juntzaitez. Utzi pakean. Pentsatzen dut odolantza dela, baina orain ez dakit. Tiriri. Flash. Restos de alma. Zertako nahi dundik hori? Pana! A ver. Ratalista. Peste, veneno. Resistencia a las hemorragias. PS, ez dit balio. Avaricia. Espectros negros. Zakurraren putza. Zaki nora botatzen ari den sikiera. Bat, bi, eta 3. Oie ma. Zer daki biltzen horreko. Ay, ama hecho my tío. Ama hecho my tío. Nola ibiltzen da hau. Eta dantzari fina. Venga, guapi. Kostatu zaio ba. O kostatu zain neri. Lastima. Barri egiten duten hauek nondik atetzea. Flash. Ema. Beste izango litzateke itzultzea gizaki izatera objektu horietako batekin, baina ez du merez izen. Akatzen banau berdin, gero nola da, dena gaiztotzen da, ez? Dena gaizkiruntz dijoa. Pixat aurrera, pixat atzera,
Triki, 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 mon amour. Nik uste azken saiakera izango dela. Ez dakit merezi duen ezpatarekin jotzea. Beratzetik junta ezpatarekin jo. Ui. Da lehengo tipoa. Old tipo. Hor dago, gure laguna. Star Warseko laguna. Ze. ¿Qué? Jiji jajaja. Ujujujojojo. Señor Olletas pasó. Hemen ja dena oinez, korrika, lasai askoan. Lastima, Badut defentsa pilo bat, baina... defentsa resistentzia asko, baina... eske horrek toke bat ezakatzea, zerrikeria hutsa. Ez dakit zer egin. Ez dakit ezpatarekin eraso, probatzeko, edo arkuaren eraitzuli. Zer deritzozu, Dago ez da ere, buelta emateko aukera. Ez daukat ezer. ¿Regresas? No. Ez dakit merezidun saiatzea zikira. Aurrekotan jo nau, baina ez nau akatu. Eta bizitza asko kenduko diodan. Antzeko.
Txitxiri, txitxiri. Sí, hombre, Snow J. Kuriosoa. Baina tamalez ez dit denbora ematen berriro saiatzeko. Ama etxu maiti, lastima, Ez dakit merezidun. Laborantza pixkatin. Eta indar pixka gehiagorekin jun. Indarra ez resistentzia edo dena delako pixka batekin jun. Baina, bueno, behintzat badakin nola egin zati hau. Ez dakit hori ba, merezidun nola baiteko edo erresistentzia bizitza igo igual, vitality. Erresistentzia 39an daukat, ez dut uste askoz gehiago hobetuko denik, baina agian bizitza pixat hobetu, o laborantza pixatin, eta gauza da, arima pilo bat bildu ditu dela, hor, eta dagoela galtzea, arima horiek, total, laborantza nahiko errez egiten da, minutu gutxitan, eta ezin ditut arimak hartu eta irten hori da erasoa. Ze badago objektu bat, baina galtzen dituzu arima guztiak, ez? Itzultzen zera, baina galtzen dituzu arima guztiak. Orduan, ez dakit, laborantza pixkat eta ez dakit bizitza igo, no se. Behintzat toke bat ez sakatzeko. Eta hola, sendatu eta berri saiatu. Osea, eraso hori aguantatuko banu, eski igual geroz eta bizitza gutxigo daukan orduan eta gehiago kentzen du zen. Nik uste dut hasiera batean jo nauela pare batean eraso berdin horrekin jo nau, baina utzi nau gutxira. Ez? Uste dut gutxira utzi nauela. Orduan bizitza igota ere ez du ezertarako balio. Zagit. Eta ezpatararekin gehiago kentzen dio, baina zain beste, 150, olako zer, behin jo zaitu eta bizi iraun. Hasieran, ez? Zagit. Zango den geroz eta gehiago. Horregatik pentsatu dut, geroz eta gehiago. Eta uste dut eraso horrekin jo nauela. Igual jo nau beste eraso batekin eta ez naiz konturatu. Baina tira. Bueno, gaurkoz hori da dena. Eskerrik asko, hemen egoteagatik, hemen pasatzagatik, eta muixo handi bat, beste bat arte. Aio, Gabon! Auskalo.